Urrungo leior batian, gizon bat itxasegian, bi begiak ortzaizea. Kantari, irakasle, laborari, poeta, idazle, eragile eta guztiaren gainetik euskaltzale dugu Einaut Etxamendi. Batipat Etxamendi eta Larralde kantu bikoteko kide izateagatik da ezagun, baina dituen 75 urteotan jarduera askotara bideratu du bere lana. Beti ere, Ipar Euskal Herriak bizi izan duen errealitatearen aztertzera eta euskararen eta gizarte krisiaren biziberritzera. Kulturalorrean aktiboki lan egin du Etxamendik urte hauetan guztietan eta behar bada horrek eman dio Ipar Euskal Herriak azken mende erdian jasan dituen aldaketa politiko, ekonomiko, kultural eta sozialen ezagutza erabatekoa. Ezagutza hori idazlan, eleberri, ipuin, olerki zein kantutan islatzen saiatu da. Bidez bide nabilena, kantu badut laguna, guziek usten autena, Johanaren harina, guziek usten autena, Johanaren harina. Orain gainera idatzi horiek guztiak bildu egingo dira izan ere Maiatz elkarteak erabaki du 7 liburukiz osatutako bilduma batetan jasotzea Einaut Etxamendiren lana. Etxipen eta minak maiz agertzen dira bere lanean, baita bizi goxo eta maitagarriaren gorazarrea ere, baina guztiaren gainetik nabarmentzen da euskalduna denarekiko maitasuna. Gauza asko ditu kontatzeko Etxamendik, gizartea elikatzeko, jendartea aberasteko. Azken mende erdiko Ipar Euskal Herriko eta Frantziako errealitatea aski ongi ezagutzen ditu. Errealitatearen analista soziologikoa bilakatu da. Eta hain justu hori, errealitate horren ezagutzaren transmisioa izan da, Einaut Etxamendik Hego Euskal Herrira egin duen bisitaren arrazoia. Iparraldea bertan jardunaldien baitan eskaini baitzuen hitzaldia Etxamendik Koldo Mitxelenan. Nekazal giroko semea, Baxe Nafarroako Ezteren Zubi herrian jaioa eta laboraria. Ark baina ikasketak egiteko aukera izan zuen eta irakasleen lanetan aritu izan da urte luzez. Ea ba, goazenaren ahotik, 60ko hamarkadako iparraldeko egoera ezagutzera. Ni hasi nintzelarik Ipar Euskal Herrirat berriz etorri nintzen, 10 urte atzerrian egon da. Istudioak amaitzen, eta gero lehenbiziko urteak lanean, Afrikan, eta Bretanian ere bai. Afrikan perito nekazaritzan bezala, eta Bretanian irakasle, han hasi nintzen irakasle. Etorri nintzen 73an, berriz. Hona, ukanuen suertea. Eta izugarrizko atzeratuta, atzemaiten nuen, nire sortegia, nire erritxo Ezteren Zubiko xokotik haste, etzen bakarrik Euskal Herriaren arazoa. Frantzia guzian eta Europa guzian nekazaritza zen Bigarren Gerra aurreko modukoa. Gutxi bat nekazaria handi eta beste asko eta asko milioiak txipiak. Baina jadanik ni ibili nintzen lekutan, Bretanian Nanteseko eskualdian, eta Biarnoan ere ja hasiak ziren modernizatzen, laneko modu berri batzutarat. Eta hemen aldiz, Ipar Euskal Herrian, ezer. Etzen kuadrorik, etzen teknikorik nekazarien aholkutzeko eta hola etzen. Eta pentsa zer norainokoa zen Europa eta Ipar Euskal Herria jasaten ari zen nekazal, ekonomia eta nortasun krisia, eta zein ondorio ekarri zituen. Iparaldeko gaztiak, mendialdekoak guziz, Kaliforniara joiten ziren. Txarter osoak beteta. Donibane Garazin bazen Air Franceko ofizina bat, eskualdun bat zen, buru, eta arek atzemaiten zituen Ameriketan nausiak, dirua bidaiaren zat, eta txartera bete hartio, papelak egiten zizkien. Eta txarter osoa joaten zen, Los Angeleserat joaten ziren, Antigeo joaten ziren, Bakersfield, San Francisco, toietara. Eta neskak joaten ziren, Bordelerat edo Pariserat. Zen, badakizu, bada Levi Strauss etnologoa, frantses etnologo bat, Amazonian intzituen ikerketa lan batzuk eta ordukoz publikatua zuen Triste Tropik. Eta hori irakurria nuen eta ikusi nuen nola etnia osoak
izorratzen ari ziren. Gizonak ezartzen zituzten laneko, neskak putetxetako, taulata. Konparaketa ezin zen saiestu. Testu inguru horretan sortu zen Enbata aldizkaria eta izen bereko mugimendu politiko historikoa. Gizarte oial hori pusketan joaki, dislokatu egiten ari. Eta orduan Enbata sortu berri zen, eskolan hasi berrian nintzen, iten nuen eskola Donapaldeon, egiten nuen Donibane Garazin, egiten nuen Azparnen eta Zoko Guzitat kurri biltzen nintzen, eho bat bezala. Eta beharrik Bretanian 2 urte aurretik aizanan nintzen eta prestatuak banituen gauza asko. Bestinez, enuen astirik lanen prestatzeko. Irakaskuntzarako ez nuen astirik. Enbatan hasi ginen jendeari behar gindula mintzatu. Baina guk iten gintuen mitingetan zera zen Frantziako modurat, diskurso bat, hitzaldi bat egiteko taula. Eta holako gauza hola dira, lehenik, bigarrenik hola taula dira, behaz hirugarrenik hola izan behaute, eta hori. Baina gure barruko jendeak ez zuen hola ikusten. Eta hortik sortzen da krisi pertsonal baten erditik kanturako joera. Eta gertatu zen, ez doka mairu astentzela, eta haiek lagundurik hasi gintuela iparaldean, lehenbiziko kantaldiak. Eta Donostiak ginaz gaine errain dut, handere bat bada, oraindik bizi da, ez da hemen, da zen Ana de Intxausti, Donostiara, eta horrek izu arrizko lana isil-isila, askotan Andrek egiten duten bezala, isilik horrek kudeatzen zituen kantaldiak. Eta hasi nintzen, 3 edo 4 jende miting, Enbatako miting baten ukaiteko partez, 300 edo 400 jende. Eta zera zirraraz eta ikaratzen, ezen mintzamoldia beste bat zen, etzen zianz politiketan ikasi mintzaldi hori. Hori zen, pertsolariek eta kantu zaharrek eta erraiten dutena badagizu, gauzak zorrotz erteko partez, ingurutik erraiten duzu, puxi bat, lubrifikazio bat emanez, eta kantuak eta abotsak lagunduz, eta hola. Eta, hola hasi ginen kantuz. Otxagabia, zer dute Otxagabia, zer dute eskuara galdu zaiote erdara sartu zaiote. Egiteko nakien maneran, gauza bakarra zen kantuaren bidez, kantuarekin, presentziarekin, doinua, abotsa, poesia eta horiekin lagunduz, pasa hastia, gauza asko prozaikoki ez zirenak pasako. Kultura ardatz eta herri mugimendua bultzaka aldaketa sakonak gertatu ziren bai nekazaritzan eta ondorioz ekonomian, kulturan eta finean errealitatean. Eta zahartzaruan, sorpresa, zorionezko bat ikustea 50 urteko emazte eta gizon horiek, nolatan ari diren. Ikastolekin nola ari diren, hemen herrikoakin nola ari diren, laurantza ganbaraikin nola ari diren, beren etxaldetan nola ari diren. Guduka moldea, kulturala da. Kulturala eta afektiboa da. Ezen hori balin bada, beste gauzak denak etortzen dira. Balin bada aldetik, aski bihotza, bero balin bada, afektiboa aldetik eta kultura aldetik, harri potza harrokain gainean ere, baratza, taloreak eginen dituzu.